Langile gazte ongida hau aurkezten dugu, gazte prekaritateari aurre egiteko tresna bat izateko, ohartu baikara gazteon artean lan baldintzak ez direla duinak izaten eta normalki ez dugula jakintzarik izaten gure lan eskubideen inguruan, eta horri erantzuteko labekin batera honako liburuxka hau aurkezten dugu. Hori da, elkarlanean erabaki dugu behatzi gai aipatzea edo behatzi gai identifikatu ditugu, guretako zirenak oinarrizkoak lan munduan heltzen garenean. Beraz, gira horretan atsemanen dituzu informazioak zure lan kontratuari buruz, kontratu berezien gainean ere, alterdentzia, ikastaroa, aprendizgoa, informazioak ukango dituzu ere eta laguntza zure pagafitxa irakurtzeko, lan denborei buruzko mugak ere aurkituko dituzu besteak beste, eta nola ez ere eskubide kolektiboak zein diren jakingo dituzu greba eskubidea, langile ordezkarien ukateko eskubidea eta askatasun sindikala zer den.